Arratsaldeon, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Hondarribira etorri gara gaurko honetan, Euskolabel Liga berriz ere martxan dugu, eta 11. jardunaldi izango dugu hemen jokoan. Etena, Espainiako txapelketaren inguruan, komentario asko, tirabira asko, azkenean garaipena handia Bermeotarrentzat, eta hemen gatoz berriz ere ligara. Nora eta Hondarribira, estropada eremu mamitsua, interesgarria, toki paregabea, eta horrelako eguna tokatzez egunean gainera txingudi alde honek urrea balio du, eta hemen txegara ba, estropada handi bat ikusteko gogoz puntutan diferentzia txikia, 3 besterik ez lehenengo bi handien artean, Urdaibai eta Hondarribiren artean, eta gose galanta arrauntzalean aldetik gaurko lehia hau ikusteko. Ea zer duen gure adituak. Ibon Gaztainazpi, arratsaldeon. Baita zuri ere, Mikel. Ze moduz, gozetu algara, aste honetan? Bai, aste bete pasada eta dagoeneko estropada gozez, eta Hondarribiko 30. estropada da. Hasi 87an hasi ezkeroztik, bere bidea ere egin du, estropada honek eta dagoeneko ligako haunditako bat da, beste jende mordo bat ekartzen duelago, eta lehenbiziko sarrerak honekan, aipatu genuke, estropada eta estropada eremuak normalean eragina duten ohiko aldakai ez gain, alegia itsasoa, haizea, korronteak eta bar, hemen gaur, Txingudi Baia, bidazoa hemen itsasoratzen da, eta horrek eragina handia du estropada eremu honetan. Ura gora da, hemen lehenbiziko kale honek ez du fama honik, baina irakurketa horiek gero egingo ditugu eta gero nabarmenduko nuke, zuk zeuk esan da moduan, Miguel. Zarauzko estropada bai, kontxa ere bai, baina liga jokoan dagoela, eta beraz, beste helburu batzuk dituenak ere, eta liga irabazi nahi badu, gaur hemen egin behar dela, bere biziko garrantzia duten puntuak daudelako jokoan. Goitik eta behetik, mirariaren bila oso zaila du Astillerok, baina zerbait lortu nahi badu, playoffean sartu eta automatikoki eskaisteko, gaur bertan hasi behar da, pausu handi bat ematen. Erresa ez da, baina ezinezkoa ere ez. Horia, 9 puntu, eta 6 estropadetan, oraindik itsasoko estropadak falta dira, eta matematikak kontrako ez dioten bitartean, dena da posible. Hori da, ea zer dioen Sara Gandara gure lankideak, bera kai aldetik izan da, hor protagonistekin ere bai, elkarrizketa batzuk egiteko, eta orain klubetako ordezkarien armailan dugu. Arratsaldeon Sara, zer diozu? Arratsaldeon Mikel Ibon, ikusentzule, zer dio dan, bai, zukondo aipatu bezala lehenago traineruak eta dauden tokietatik ibili gara, batzuen etxipena eta besten posaren lekuko ere izan gara. Esate baterako, Joseba Fernandez bat oso posik hitz egin digu, izan ere badakizue Espainiako txapelketa irabazi berri du, ligan ezin hobeto doa, 3 puntuko errenta Hondarribiarekin, baina Basile Mateirekin ere hitz batzuk egin ditugu, eta etxita bai badaude kantabriarrak normala den bezala, ea egoera alatzari buelta emateko gai diren. Zegoek ondo aipatu bezala, sartu gara liako bigarren txanda honetan, eta ikusiko dugu zer ekarriko dituzten gaur bezalako estropadek, izan ere asko dago jokoan, gaur esan behar da neskek ez dutela hemen lehiatuko, Gipuzkoako ligan erabat murgilduta daudelako, Zarautzen bueltatuko dira, eta esan eguzkiak gogor jotzen duela, hondartza giro nabarmena dagoela, helikopteroak eskaini digun irudi hoietan ikusi dugunez, jende asko hondartzan, giro goxoa eta itsasoa bare. Itsasoa bare dio Sarak eta alaxe dago, baina badakiguan kanpokaldean izango dela mugimendu pixka bat, eta baten batzuk estropada eremua ikustera eta baliza nola dauden kontolatzera eta joan direnean, pitin bat busti direla. Beraz, horrek esan nahi du, beti bezala, kanpokalde hortan beti badala mugimendutxo. Zalantzarik ez, hau leku bihurria da, eta, Mikel, udara osoko itsasori mugituena aste honetan izan da. Asteazkena, osteguna, trapaila benetakoa berde-berdeoa zegoen, 2 metro kolatuekin, atzo jetxe egintzen itsasoa, gaur are eta, lasaiago, baina horrek beti usten du, mugimendu pixkat, eta beste ikusten dena da, ondoko itsasoa apartekorik ez, baina orgainan, haize olatuak eta bere eragina baduela, nabarmen gainera. Hortxe dira, hemengo paisai zoragarria, zer esan behar dugu Txingudi Baiari buruz, hemen bidazoa ibaia, Ipar Euskal Herria eta Hego Euskal Herria hor bereizten, eta arraunzale asko baita ere, bertatik bertara, itsasoara irten eta estropada bertatik jarraitzeko aukerarekin, bai Hondarribik, Kirol Portu ederra, Hendaia ere bai hemen, eta zoragarria da, hemen biltzen den giroa. Begira, hor Hondarribiko portuko irudiak, eta
egia esan oso bisita gustagarria izaten da urtea joan eta urtea etorri. Besteak beste, Arraun Elkarte indartsu bat ere badutelako, ontzia punta-puntan dabilelako, eta horrek herri osoa, nolabait alaitu eta berotu egiten duelako. Beti izan dira hemen, aitortu behar da, leialak, baina garaipenarekin dena beste erabatera bizitzen da. Noski. Nik uste dut Hondarribia, ez dakit bere historiako unerik onenak kirol arloari dagokionez bizitzen ari ote den, azken urteetan, 60ko hamarkada hartan badak igunula lau Kontxako bandera eta irabazi dituzten, baina onenetakoa zalantzari gabe, eta hori ikusi besterik ez zenbat zale etorri den ona. Bueno, zenbakietara gatoz, gogora dezagun nola dugun sailkapena, Urdaibai 111 punturekin dugu Euskola Beligako liderra lehen 10 estropa den ostean. 3 garaipen ditu ligan, Hondarribiak beste horren beste eta 3 puntu gutxiago 108, Oriok ere 3 bandera eta 89 puntu. Diferentzia beraz badago. Eta gero Kaiku 4 batekin, hauek gaur orezko txandan, Zierbena, Tiran, San Juan eta Ondorra 2. txandan arituko dira, eta hor bandera baten jabe da Zierbena, eta lehenengo txandan, sailkapeneko azken lauak, eta Erne, aipatu dugun bezala, hauentzat oso estropada gutxi, 6 estropada bakarrik falta dira. Besteentzat 8, baina jetxirako hauentzat 6 besterik ez. Kabo eta San Pedro 57 dira, lasai, Areseko eta 11 ditu, eta Astillerok 22 bakarrik. Matematikoki posible da Astillerok Ares gainditzea, baina horretarako jardunaldi guztietan utzi beharko luke atzetik, eta gainera hor tartean beste batzuk kokatu, eta hori ez da erresa. Bueno, beste sailkapena ere bai, patroien sailkapena, Kaixa Banke saria dugu hemen jokoan, eta gogoratu aurten, patroi bakoitzak bere puntuak dituela, orain artean kluben arabera izate zen, eta bi patroien artean lortutako puntuak bildu egiten ziren, orain ez, hau kirolari bakarrarentza da nolabait saria. Amunarrizek 15 puntu, Jimenok 9 eta 7 eta Oskar Erbo Kaboko patroia. Eta hastear da lehenengo txanda, lehen kaletik San Pedro arituko da, 2. Astillero, 3. Ares, eta 4. Cabo da Cruz. Eta esan beharrik ez dago, nolako leia izango dugun hemen, alde batetik Cabo eta San Pedro, orain nolako helburuekin jokatu, zer egin, bien bitartean begira, Hondarribiko aeroportuko ikuspegia ere bai, goikaldetik, aldamenean itxura oso polita, eta egia esan, esaten ari ginen bezala Ibon, Cabo eta San Pedro. Helburua 8 honenetan sartzeko posibilitatea badago, ez dago hain urruti, ez da? 6 puntura, Hondarru, San Juan bera, 8 honenen artean sartuta, aurrera jarraitzen duzu, Donostiako banderaren ostean azken 2 estropada dituzu, nolabait, 2. txanda horretako partaide zara. Hori da helburua. Bekaldekoak zaindu, baina koska handiegia da. Bai Kabok eta San Pedro 47 dituzte, 9. eta 10. Areseko 11. Koska hori teknikoki ematen du ez dala posible. Hori matematikei erreparatuta, eta bestea da ikusten ari garena da, Kabo eta San Pedro liga osoan zehar, Ares eta Astillero baino gehiago izan direla. Beraz, egoerak asko aldatu beharko luke. Hortxe ditugu epailen agindutara kokatuta, 4 traineruak. San Pedro lehen kaletik gogoratu, Astillero 2. 3. beste Urdina, Ares, 4. Kabo, Urak gora oraindik, eta indar pixka batekin bai. Bandera txuria gora, Erne. Bandera gorria. Bai! Balekoa. Hortxe ditugu beraz lanean. Lehen txandako 4 trainerua. Haizeak indar gutxi du orain, iragarritakoa 10-11 kilometrokoa da. Momentu batzutan hor zerbait gehiago irutu zaigu kanpokaldean, orain behintzat bostean da, anemometro. Eta Kabo segundutxo bateko atzerapenarekin, Ares burua hartu nahian, baina hasi besterik ez da. Bueno, guazen aurkezpenarekin, San Pedrori dagokionez, Arostegik nolabaiteko mugimendu gutxi, eta gaur
klasikoak esango dugu, Hori da. aldaketa bat behar bada aipatzeko. Hori da, normalean Mikel Arosteik aldaketak espaldan eta 5. tostan egiten ditu, eta gaur estropada gehiena jokatu dituen Inigo Loiz, 4. tosta estribor hori oso gutxitan ukitzen du, gaur lehorrean geratu da, eta Josu San Sebastian gaur 4. tosta estriborrean. Astillero eta Kabo, segundo bateko atzerapenarekin, burua hartu nahian, Ares eta San Pedro dituzue. Eta guazen orain bigarren kaletik ari den Astilleroren aurkezpenarekin. Hemen dudari gabe zirt edo zart egin beharra dago. Eta aipagarria Basile Mateiren kokapena ez, gaur otzi barrua. Hori da, 3. tostan hasi zen, gero 2. gora ere etorri eta gaur 5. gora. Aurrekalde hori pixka bat sendotzeko asmoarekin. Gaur 5. tostan aurrekalaria ere aldatu du, Alejandro Reneiro eta Daviz Perez lehorrean utzi. Eta estriborra ez du ikutu gaur, prestatzaile errumaniarrak. Segundo batean dira labontziak, Astillero ikusten dugu ederki, 3 tostako atzerapenarekin. Eta isiltasuna eskatzen, Agustin Fernandez. Aresentzat oso asteburu garrantzitsua hau, eta estropada hau landu bai, baina hauei adanik ari dira pentsatzen, logikoena litzatekela, iraileko 3. asteburuan, playoffeko parteide izatea igo. Eta Agustin Fernandezek estropadazia horretik, horrelaxe aitortu digu. Horrendik posible dela, baina oso urruti daudela, Kabo eta San Pedro eta dagoeneko, beraien prestakuntza ere, bideratu dutela, iraileko 3. asteburu horretara. Astillero errekuperatu eginda, besteekin parekatuta orain, eta hortxe dira, lauak. Hemen da Kabo, 4. kaletik, Beni Silbak prestatutako kuadrilla. Irregularra, demoraldi honetan, baina beti aipatu duguna. Ziklo berri batean sartutako Arraun elkartea da. Lehen, ziklo aldaketarekin hasi eta ikusi zutenean ahuldu egingo zela ontzia erabaki zuten, itsasoan jetxi aurretik, maila ustea eta apal-apal berriro behetik hastea. Orain, hemen ditugu, eta zailena behintzat bideratuta dute, mailari eustea, Ibon. Nire ustez, deigarriena aurten, badakigu, zemat 8 arraunlari berri ari dira, 7 arrobikoak, eta oso protagonismo gutxi dutela. Gaur ere, veteranoen aldeko apustu egin du, Beni Silbak, eta hori egiten zaite deigarria. Alegia, gazteak etorri dira, baino, aleka eta gehiegi ez dira sartzen ari, traineruan. Ikasi egin behar, neurri hartu behar ligari, bigarren mailatik datozena dira, gazte horiek, Galiziako ligan eta jakina liga ura ere beste maila batekoa da. Bueno, Basile Matei aipatu digu lehen Zaragandarak noski, Astilleroko entrenatzaile errumaniarrarekin hitz egin dugu, eta asteburu mamitxo honen atarian esan duena, hementxe duzu. Pues a ver, hemos estado un fin de semana sin competir más por la recuperación de la gente, porque tenemos bastantes tocados físicamente, y luego también pues intentar preparar la segunda parte de la liga, que es donde es lo más complicado ahora. Los ánimos es cuestión de día a día, intentar levantar la cabeza y tirar para adelante, porque nos toca ser colistas, es duro, es muy duro, porque somos varios que hemos estado en altura antiguamente y claro, cuesta mucho entender ahora que ser último es difícil y que hay que tener la cabeza alta. Pero bueno, estamos ahí intentando solventarlo. Basile Mateiren azalpenak, zerezan handia eman baitu, besteak beste, Espainiko txapelketa Kantabrian izan eta bertako txapelduna bertan ez aritzea, baina azalpena eman du. Azken alegin egin behar dute, ligan, goren mailan jarraitu alizateko, eta hori bere neurrian ere ulertu behar. Ziabogan sartzen aurretik, Astillero begira trabatuta, Ares, geratu egin da. A ber, ja. Hor bagorreko batek. Asko galduta. Arraun aldaketa edo zerbait dago. Bagorrean. Bigarren tostan. Segundo batean ziren, Aresekoak Astilleraren atzetik, 5-7 Astillerok, 5-8 Aresek.
eta hor izan dago. Hirugarren begira, hirugarren baborran, arrauna, hortxe, begira, trabatuta. Buiarekin trabatuta. Puskatuta arrauna. Hausita, bai. A ver. Bai, uste dut hautsi egin dela. Bueno, ba, orain 7 segunduko galera. Bi traineru. Hala ere, bizirik, hala ere, txandan bizirik. Oso egun garrantzitsua da, hientzat. Astillero lehen tokian ibili da orain bigarren. Haiek 4. baldin badira, 3 puntu hor bertan, Asko da. Orain Astillerok, egoera baliatu beharko luke. Eta San Pedro buruan dator, Astillerori bat, Kabori 3, Ares 8. Eta estropada erabat okertu da Areseko gizonen. Orain Ares erabat Astillerren ugeran, Hor helikopteroak ezkene egun irudi horretan, garbi ikusten zen. San Pedrok hartu du orain estropadaren burua, ordoa Zugaitz Mendizabalen agindutara. Segundu pare bat, Kabore hortxe da, eta Ares orain 8 segunduko atzerapenarekin. Ea zer dioen Galiziaren ordezkaria. Jose Montero, Ares, arratsaldeon, buenas tardes. Arratsaldeon, buenas tardes. Bueno, qué pena, ¿no? Lo que me comentabas, bien la virada, pero os habéis trabado ahí. Sí, disgustados, ¿no? Porque bueno, hemos hecho un muy buen primer largo, hemos virado muy bien, los chavales están fuertes, estas semanas, estos días de descanso entrenaron muy bien y hoy venían con muchas ganas y mucha ilusión, ¿no? Queda el segundo tramo de la liga, en realidad son 6 regatas para Astillero y para vosotros, estáis ahí, seguís en la pelea, qué importante sería no despistarse. No, sin duda alguna, ¿no? Yo confío en que queda mucha regata todavía confío estos chavales tienen mucho punto honor, ¿no? Es la mejor generación de remeros de la historia del Club de Remo de Ares y yo creo que la regata hoy la vamos a terminar bien y mañana vamos a seguir peleando para quedarnos en la CT. De momento no ha supuesto una gran pérdida ese incidente en la Ciaboga, solo vais 8 segundos por detrás, cualquier cosa puede pasar hoy. Sí, hombre, ahora el objetivo sería quedar detrás de Astillero, ¿no? Y que no se metiese entre Ares y Astillero nadie. Si es así sería un mal menor. Pero bueno, queda la regata tenemos que terminar la regata primero y queda la regata de mañana y bueno, y esas 4 regatas que quedan de liga. Suerte para Ares, eskerrik asko. Gracias. Dudari gabe, hozotzean irakurrita horixe da orain Galiziaren helburua. Hau da, Galiziako beste ontziak kakotxa erten izango dugu laguntzea, Kabo Astillero gainditzea, baina noski, goazen orain beste ontzi urdinera, zer pentsatuko dute Astillerokoek? Hauxe da gure eguna, hau da gure momentua, txanda hau irabazi egin behar du. Hori da, kontua da Astillerori. Hor dago lehia. Astillerori Mikel aurten tezentetan ikusi diogu, estropada lehenbiziko erdia ona egiten, baina gero ezinik bezala. Eta Aresek Ziabogan izan duen zera horren inguruan aipatuko nuken nik, nire uste eta errespeto guztiarekin izan da, hori ez da sorte txar, akatz bada. Nire uste tekniko bat. Hori da, bigarren mazta tosta baborrak, 3. tostak, arraunak tosta hura pasa, eta liga. Hain zuzen ere, hori ekiditeko. Bakoitzak ere funtzioa du Ziaboga. Eta hori gainera, lehertuta baldin basoa, ziru luze eginda gero, ulergarriagoa da. Baina lehenengoan oso pekatu larria da hori. Eta kosta hua pasa eta kito. Bi pala bat, bi pala galdu, pali salirratu arte, eta gero abantean atzu. Eusten ari dira, bai San Pedro, Astillero eta Kabo, Aresek ere ez du gehiago galdu. Ez, abiadura berean lautren nioa. Hori da. Ea ba, lan erditara hurbiltzen ari dira. 70 metro aurretik diren entzat. Eta etorri, joan baino azkarrago, 5 minuta 7 segundoan. Noski, korronteak ire egiten. Eta dana, korrontea eta aizea. Argi. San Pedro. Garbi-garbia. 0-5. Libiaren Ziaboga, garbi-garbia. Aitzakiri gabekoa, Astillero bigarren irten da, maniobran horrela sartu eta irten ere bai. 10-0-6 Astilleroren zat, Kaboren zat, 10-0-6, Aresek 10 eta 14. Ea orain. Ikusi beharko dugu Kaboren erantzuna. Kabok estropadak normalean indartsu bukatzen ditu. Ea gai diren Astillero estutzeko zaiatuko dira beti bezala.
Pedro eta Astillero, eta hor duzue, Ermo Patroiak esandakoa, haiekin goaz, hor gaude. Apriétame espalda. ¡Vamos! ¡Arriba, cabo! Hogeita hemezortzi pala eskasean, bizkarra eskatuz Patroia. Hemen Hondarribian, ipar mendebaldeko giroa denean, eskasua eta bar, laugarren kaleak orain babesa izaten du. Gaurko giroarekin alakorik nabarmen behintzat ez dago. Gaur ez. Zuzen samar, joten du aiziak eta itxasuak eta Parra alakorik ez dago. Astillero hor dabil, lehian, Mikel Aroztegi. oso egun garrantzitsua dute hau Kantabriarre. Behin eta berriz esaten ari gara, gaurko trena ezin dute galdu, bestela bera joango dira. Dani Vázquez Cabo, arratsaldeon, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, ¿cómo habéis aprovechado el parón por la disputa del Campeonato de España que habéis hecho? Bueno, como supongo que todo el mundo, probando cosas, mirando a ver qué se puede mejorar y bueno, prepararse un poquito, recuperarse de toda esa competición que tuvimos con el Campeonato Gallego y bueno, ahora volver a tirar este tirón último, esperando a la Concha. Tenemos el martes también la regata de la Diputación, otro fin de semana complicado. De todas formas, en la clasificación general estáis empatados con San Pedro y hoy, por lo que estamos viendo, cualquier cosa puede suceder. Sí, estamos ahí, ya vemos aquí en Ciaboga, pues en tierra, pues muy justos, también con Astillero luchando. Ahí pues Ares ha quedado un poco ahí un problema en la Ciaboga y vamos a luchar como siempre hasta darlo todo, a ver qué pasa. Van quedando menos regatas. ¿Cómo afrontáis este último tramo de la temporada? Como todos los años, con mucha ilusión y nada, que ilusión sobre todo de entrar en la Concha, de estar ahí entre los 7 mejores, complicado, pero vamos a estar ahí luchando y dándolo todo para entrar y luego pues eso, creo que más o menos tenemos zafado, por decir de alguna manera, el descenso y nada, disfrutar de las regatas que nos quedan y de buen tiempo que nos dan aquí en Hondarribia. Pues que así sea, suerte para Cabo, eskerrik asko. Venga, gracias, hasta luego. Hondarribia gainera, asko maite dute Kabokoek, hemen garaipena lortu zuten, hori ez dute ez ahaztuko 2004 urtean, maite dute Hondarribiko estropada. Ibon, eta beste gai bat, eta ikusentzule hori aipatu behar diegu hau, gaur Oiartzunen, kluben ordezkarien batzarra, besteak beste, eta espreski dirudienez. Playoffari buruz hitz egiteko, etxekoak direnak, arrobikoak direnak, eta hemen nolabait jendeari erraz ulertarazteko ematen du lehorrean beste playoff bat ere jokatuko dela. Aurrez, noski, itxasokoaren aurretik, Ibon. Hori da, bueno, horre Donostia badakigu, bi arraun elkarte, ezberdinetan, sortutako eta ezitako mutilak egin ari dela, eta ea mutil horiek arrobikotzat hartu behar diren, edo ez diren, hori da pixka bat eztabaidagaia, eta playoff hori lehorrean iruditzen zait gogorra eta luzetik joko duela horrek ere. Bueno, horretarako daude, ligako arduradunak eta epaileak, kirol epaileak, eta aurrera. 2 segundotan dira Astillero, Cabo eta San Pedro gauzak erabat dantzan, aldatzen. Aresek ere ezin du jan, 8 segundura, 7 segundura hurbildu, baina posizioa dantzan. Eta asko alda daiteke hau, Aresen ikuspegitik eta Astilleroren ikuspegitik, segundu gutxiren bueltan. Arraro iruditzen zait Aresek gaurkoari buelta ematea, hor bukatuko du. Psikologikoki haientzat garrantzitsua izan daiteke azkenak izan arren distantzia horretara egitea. Oso garrantzitsua. 6-7 segundu galdu bituztela trabatuta han geratu direnean, eta gehiago ez dutela galdu, ez? Baina hemen asko dago jokoan. Guazen Kaboko gorriekin. Horentxe ziagoa. Ahorrak abantean jarraitu behar du. Balizan Juarta. San Pedro atzen geratu da, Mikel, Aurrera goiberri da. Aurretik da, Astillero bigarren, San Pedro hirugarren. Ea ba. 15 eta 25.
Cabo eta Astillero parean. San Pedrori bi gehiago eta ia bederatzira are. 15 eta 35, Cabo eta Astillero. Begira berriro. Azerre daude. Azerre behar bada horre. Esan du, ze putia klase dira, Ze nagoek? gertatzen da hemen, bai. Bosgarren horrez Berriro edo. 14 segundo. Beste zazpi, Akabo, oso azerre, bi arraun hausita, begira. Ja? Ze gertatzen den. Horukalaria sartu du. Vamos a remar, ¿vale? Vamos a remar. Ja, orain, hor libratu du. Espaldako ari kateatu. Arrauna kateatu berriro. Bai. Arrauna kateatu egin zaio. Kateatu eta puskatu, begira. Gero puskatu. Kateatu eta puskatu. Bi hautsita, entzun dugu patroia. Patroia, kanpoan dagoen epaileari begira. Eta hortan ari zen. Baina bi hausi badituzte, ordezko bat izango dute. Ordezko bat, Orain, normalean, hori da. ea, eta espaldeko hori zerratu, arrauni gabe. Ikus dezagun. Hala ematen du, Favor espalda. Nik patroiaren hitzak garbi entzun ditut, Bai, eta bai, baina- iruditu zait, kanpoko, ziabogak zaintzeko dagoen epaileari, esan diola, Favor espalda. bigarren hausita. Favor espalda ez dator, arraunean. Uste dut hor, utxa zegoela. Alegia, arraun tartea utzi gabe, arezekoa. Begira, ikus dezagun, atzeti datoz, eta hori zaindu behar dugu. Bien bitartean Cabok estropadaren burua hartu du, Astillero segundu batera, San Pedro bira. Ikus Favorra dezagun. begira, arraunin gabe, gorputzarekin laguntzen. Gorputzarekin keinu egiten. Bai, arrauna puskatuta, hor garbi ikusten dugu. Adam Prado. Begira, bi arraun puskatu eta gorputzarekin, arraunekin gabe, mugimendua launtzeko balantza gogortzeko. Sekula ez nuen ikusi hau. Begira, Jo! Hautxe sekula ikusi gabe, hau. Hau marka hau, bi arraun puskatu. harrigarria. Eta biak berdin, palizan kateatu. Batetik palizak palari indarra egiten dio, bestetik kainaberari estrapuak, eta erdibitu. Bien bitartean, hemen, Armaian, Jose Manuel Oiarbidere daukagu hemen, Arratsaldeon Libia. Arratsaldeon. Beno, hortxe burruka bizian Astillerorekin orain, txanda hau pixka bat makillatzeko, izan ere, lehen gora gozatzen dute. Bai, bi 3 segundutara, eta ze pasatzen da bukaera arte. Astillerorekin borroka handia, Cabo pixka bat kundala uste dut, baina bueno, ze pasatzen da. Borroka handia garko estropada honetan, eta borroka handia baitare, Caborekin, sailkapen nagusian. Bai, Caborekin hor gabiltza, eta, bueno, ekipo asko gaude hor, bost ekipo 4 segunduntan gaude, eta ez da ize borroka izango dira mendik bukaera arte. Bueno, baina bukaerar arte nik uste dut zeuek behintzat bi atzean dagoeneko utzi dituzuela. Bai, hortan ikusi dugu ja lasai gaude aspektu hortan, eta hemendik aurrera disfrutatzea eta aldeun estropadik onena egitea. Eta iraian pentsatzen, kontxan pentsatzen? Iraila urruti dago, lehenbiziz Garkua eta Bilarko egin behar ditugu Zarauz, gero Galizia bidaia eta gero geokuak. Sorte hon! Eskarrik asko! Hogeita 4 segunduko atzerapena orain antzematen da, eta iruditu zaigu, Adam Prados, beste bandako arraunlaria laguntzen ari dela, bere eskerreskuarekin, ze iruditu zaizu Ibon? Hala, ematen du ez da, bere eskerreko eskuarekin, eskuineko eskua ikusi da, nola tosta ezpian, indarra egiteko kateauta daukan, eta hala ematen zuen bai. Bueno, era bat atzean geratu da, hauen itxaropen bakarra da orain, Cabok eta San Pedro Astilleroren aurretik bukatzea. Eta momentuz Cabok beste askotan bezala estutu, 4 San Pedrori, 6 Astillerori. Sara Cobo, Astillero, Arratsaldeon, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, Ares ha tenido hoy un par de percances que os han venido bastante bien a vosotros. Pues sí, la verdad que no te voy a decir que no. Pasa que parece que no nos hemos sabido aprovechar muy bien y ahora mismo Cabo nos ha quitado la cabeza de regata y nos está metiendo 7 segundos en este último largo. Parece que Cabo se va a llevar la tanda y San Pedro va a ser superior al final. O sea que no nos queda la de otra.
Pues nada, mucha suerte. A ver el final de regata, Sara. Kabo! Eta San Pedro, bigarren 5 segunduko tartea dago, 20-26 Kabok, San Pedro bigarren, Astillero hirugarren, eta Sarako bost ordezkariak esan bezala, ez dute aprobetxatu gaur izan duten aukera, beste 2 puntu gehiago ere jateko aresi. Eta beste estropada askotan bezala gaur Astillero, azkeneko luzean, eta azkeneko 8 minutuan ere hori egin da. Hemen dator Ares. Marka hau, Harrigarria. Begira, entenatzaile eta Patoria Agustin Fernandez bere honetik aterata oso azerre. Minutu erdiko atzerapena, horrelako egun garrantzitsuan, eta haien larruan jarrita, Gaitzerdi Astillero, hirugarrena izan baitu. Eta oso azerre. Eta aipatuko nuke garai batean alakoak gertatzen zirenean, arraunlariak uretara putzutara salto egiten zuten, eta hori arauak debekatuta dago. 20-26, Kabok, San Pedroko 20-30, Astilleroko 20-33, Areseko 20-56. Haizea, ederatziko abiadurarekin lehen txanda honetan. Hor duzue, gehien bat iparretik joduelarik. Iragarkiak orain eta berehala bigarren txandan, lehen kaletik San Juan, bigarrenetik Tiran, hirugarrenetik Zierbena, laugarrenetik Ondarro. Arratsaldeon berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Kabok irabazi du lehenengo txanda hemen Hondarribian, gogoratu Hondarribiko 30. bandera, Mafre saria dugula hemen jokoan, baina guztiak ari gara komentatzen zer arraio gertatu zaion Aresi, kanpokaldeko 3. balitza horretan 2 aldiz trabatu eta 2 arraun hausteko, eta horren eraginez, besteak beste baina neurri handi batean horren eraginez, azkenak izan dira 30 segunduko atzerapenarekin, eta modu honean, baina haserre etorri da, Areseko ordezkaria, lehiaketa batzordekoen gana, epaimaira, esatera, zer arraio, zer gertatu da hor zerbait etzegoen ondo, ez da ibot? Zuerne ibilizara, zer ondorio atera daiteke. Nonbait, Areseko ordezkariak esan du, horrek edo, kakoren bat, horre aske omentzaukan, eta mesedez, begiratzeko beste 3 hori ote daukaten. Niri hemen iruditan, Katamananeko iruditan ikusi dugunaren arabera, bulla hori iruditu zait, ondo zegoela iruditu zait, baina ez dakit zer erabaki duten. Eta honek zorrerazi du baita ere, 3. kaletik arituko diren beste kluben nolabait kezka, eta horrezko txanda nor Kaiku arituko da, eta Kaikuko horrezkaria, badaezpadan etorri da, epaimaikoak, eta orain zera etorri da, Herrerias jauna, Zierbenako presidenteare bai, galdetzera, ea aztertu duten epaileek. Eta nonbait, lehenbiziko ziago gaizki hartu dutenean, hor estropada jokoan zela joan dire ikustera, eta orduan ikusi omen duten Marinelek, dena egoki zegoela. Eugenio Fernandezek esan duenez. Orain, seguru berriro joan direla, noski. Ea ba, beste gora berari gabe, bukatzen dugun gaurko lehia. Bigarren txanda hastear dago, gogoratu lehen kaletik San Juan, bigarrenetik Tiran, hirugarrenetik Zierbena, eta laugarrenetik Ondarroa. Erreferentzia Kabok markatu du. 20, 25 eta 86ko denbora, bideo finisa aztertu eta gero. Hor nonbait. Hor ditugu laurak, bandera txuriak ora, eta itxasoko epailearen esku irtera. Bandera gorria, bai! Vale. Egokia. Hala iruditu zaigu guri. Eta hasi da beraz, bigarren txanda. Gogoratu 11 hauen artean, indartsuena, zailkapena ikustea besterik ez dago, Zierbena dugula, 78 puntu eta garaipen bat. Tiran eta San Juan 56 punturekin ditugu, eta Ondarroa 53rekin. Honek esan nahi du, 6., 7. da 8. artean, badagoela oreka, eta hau entzatera asko dagoela jokoan. Zailkapen nagusiari begira. Momentuz Ondarrutarrek segundutxo bateko atzerapena dute, eta hemen San Juan, Etxabek prestatutako kuadrilla,
eta gaur Arkaiz Goñi veteranoa kanpoan. Jauna, Meltxor Ramon Arriz gaur laugarren tostan, hirugarren tostan ere ibiltzen da. Hondarribitik joandako mutila Xabi Zabala gaur da, hirugarrengoan. Bedia berriz bosgarrengoan, eta gaur Juan Mari Etxabek atera duen taldea pixka bat ikusita, ohiko bizkarrezurra eta talde erraz ezagutzeko modukoa. Oraindik denak babesean edo, Segundo batean dira laurak. Hemen da Tiran. Tirani buruz zer esango dugu, Galiziako txapeldun eta ilusioz beteta. Kuadrilla hontan antzematen da itxasoko estropaden zain eta goze horrekin behintzat badaudela eta demoraldi amaiera ona egiteko itxaropenarekin. Hori da, eta Tomoka Madosek esan dugunez, pixka bat abuztua iritsi zai, bere bertsiorek onena eta modu jarrai batean emateko. Gaur, Pedro Jesus Fernández jarri du, estribo ranketik, Raúl Nobele bigarren gora, Tomas Casas bosgarren gora, estriborrean dantza pixka bat bai, eta Kanbados bera, azken aldian, kontranketi ikusi dugu, gaur babor espaldan. Zierbenak buru hartu du, hor da Zunzunegiren taldea, eta azaldu beharko dugu gaur, Lazkano jarri duela, beti dantzan ibiltzen ditu bi patroiak, asteburuero bakoitzari estropada bat ematen dio, baina gero, tosten artean, kokalekutan ere, mugimenduak badirela, eta arrobikoen aukera ere badela, gaur Fernandez barruan dela, estribor. Lehenbiziko aldiz, gaur Ignacio Fernández, bosgarren tosta horretan, eta estriborra, mutilako inbeste ez, baina tosta asko aldatu ditu, Espainiko txapelketan aritu etzen Ricardo La Madrid, gaur ranketi da, Jon Leikan da, babor espaldan, eta ligako beste taldea. Gaur konetan, grupoen muga hori errespetatu. Hor da Zierbena, estropadaren burua hartuta, baina 2 segundutan dira, lau traineruak. Hor ditugu beraz. Eta guazen orain laugarren kaletik ari den Ondarroa orkestera, bihar etxean dute estropada, hori beti zaintzen dute entrenatzaileek eta noski Iriondo prestatzailearen buruan hori izango da. Zalantzari gabe, horren Eskola Beligan egon da, asteburuko helburua. Hura da, baina gaur hemen arraun egin behar da, Iriondo pozi aldaketa egiten ari da estropadero, eta pixka bat harrituta, Ondarroak liga osoan zehar irtera oso onak egin ditu, eta gaur laugarren kale horretatik, dagoeneko treneru bat galduta. Lau segundo bai, desente. Askotxo galduta. Eta Arkaitz Goñiren hitzak ekarriko ditu orain pantailetara, San Juango arraunlaria, ibilbide luzekoa, eta gaur estropada lehorretik jarraitzen ari dena, hemen bere hitzak. Bueno, ja temporada erdia iritsi da, eta ja nik uste postuak finkatu diala gutxi gora bera, eta gu hain gaude burrukan Tiranekin ez. Eta gure helburua da bintzat, helburu ondina da kontxai begira jartzea eta sartzea. Eta hortako argi dakau, oain salto handia eman behar dela goraka, Zierbenak orain dela 2 aste emandun bezala, Tiran eta gu saiatuko gara salto igora ematen, eta ber gaur nola dagoen itsasua, marea biziak dira, eta hemen beti lehenengo kalioi ez da oso izaten, eta sortu pixka daukaun, eta Tirani puntu hoi sartzen diraun, eta tartea onditzen juten gara Tiranekiko. Hor da, mezua, irakurketa, esperientziarena, ofizioa oso ondo ezagutzen duen gizonarena, eta Donostiako lehiari begira, San Juan Darrak, aurreko asteburuan, gonbitea izan zuten, baina azkenean ez ziren izan, Espainiko txapelketan, eta begira, zer den, eta helburu garbia duten oski Etxaberen mutilen dudari gabe. Zierbenak, denboraldi amaierari begira. Zierbenarentzat post 0-1, Tiranek post 0-4, San Juanek post 0-5, eta Ondarrutarrentzat post 0-6 hain zuzen Astilleros, lehen maniobran markatutako denbora. Eta Ziaboga ostean orain, Zierbenak Tirani 2, horrek esan nahi du 2-3, Tiran hor dela lehiarako, eta San Juan ere hurbil. Ondarrutarrak ere 4 segundotan dira, ea ze gertatzen den orain. 7, 8, pisa, 9, 10, va, ponte plano, venga Ignacio,
Ahí va, campeón. Atrás. Aitor Lazkano gaztea, patroilanetan. Kadetetatik gora salto eginda. Bera, gogoratu, arraunlaria, batelean da trainerinan, eta orain patroilanetan, eta Zierbenak irabazitako bandera, berak astindu zuen Galizia. Jokin Arrasate, Ondarro, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bihar izango da, gaur hemen gaude, Hondarribian, eta ikusten ari garenez, bueno, denbora okerrena markatzen, baina 6 segundotan ez dela alde oso handia, ez da. Bueno, gaur momentuz denbora txarren hemen txandan, baina esperantzi badakau remontateko pixkat. 8. toki hori buruan, sendotzeko sailkapen nagusiaz ari naiz. Posigaz postu horreaz, baina ekipu gogotsu da eta guk beti gora begire. Ia lortzen duguen pare bat postu goragoa izaten. Eta helburu polita litzateke Hasiberri batentzat, ez? Hasiberri ez, barkatu, Igoberri. Igoberri, Hasiberri ez, urte asko daru hor batez trainerundazenak urte asko erramutan, baina bai azeten Hasiberriak, eta etxen gabizinaz posik, baina beti gora begire. Jokin, bihar Ondarroak hartuko du TK Ligako estropada bat. Egun polita eta historikoa ere bai izango da, ez? Bai, oso polita, gaina prebizionak da zemonda, eta ikusten da errexe ilusionata dela, eta mendixe jende guztiei animaten, bizarri ikustea joteko estropadi, eta gure mutiak animateko. Hortxe mesua, eskerrik asko, sorteo. Zeuei, eskerrik asko. Momentu Zierbena eta Ernest San Juan eta Tiran, hortxe danak sartu dira eta Ondarrutarrak 5 segundora dira, baina 3 arraun elkarte, segundu bateko tartean ditugu, oso txanda polita. Eta Ondarroan bihar gizonezkoen estropada, baina gaur emakumeen estropada izan da. Emakumeen Gipuzkoako ligako estropada, Ondarrutarrek antolatutakoa, eta Sara Gandarak emango dizkigu bertako datua. Iñaki Arostegiren eskutik ere iritsi zaizkigu datu horiek, eta esan behar dugu San Juanek irabazi duela beste behin ere, 10 eta 55 denbora eginda. Bigarren Orio izan dela, 10 eta 51, eta hirugarren Ibaika, 10 eta 57 beraz. Gipuzkoako ligako 10. jardunaldiaren ostean, San Juanek segitzen du lidertzan, sendo. Hor da bat datuak gogoratu, emakumeen liga nagusia, Euskotren liga, urrengo asteburuan bukatuko dela, Zarautzko 2 jardunalditan, hortxe erabakiko da. Aurtengo emakumeen liga eta San Juan Gipuzkoako ligan aurreti da, eta liga nagusian ere bai. Bueno, segundo bat, Ibon! Eta Zierrena ikusi duguna, erabat estriborrera jun eta lehenbiziko kalera joduela, horri propio hartutako erabakia, segurutik. Bueno, eta ikusi dugu beste gauza bat ere bai. 3. kaleetik Zierbenak maniobra arazori gabe egin duela, Ibon. Bai, nik ez dakit, propio edo joan egin zaion, oso zabaletik egin du, Behar bada, zuzunik egin duta. Baterak. Pixka bat harrituta, nola Zierbenak, Tiranek eta San Juanek estriborrera jodute, Ura gora dator, ontziari, patroiei, itxasoak hori eskatuko dira. Hemen Endika Perez. Goazen ba, San Juan Narrekin. Ontzi bat Tiran ere hor da, Gaur ere San Juan barrura ondo, Eta hor, kanpokalde horretan bada lana, bada mugimendua, eta estropada asko aldatu da horre. Eta Ondarrutarrak segunduak galtzen 8 dira, lehen txandan San Pedro estropada puntu hontan zen azkarrena, eta hura 9 segundu, beraz Ondarroak eskutu beharra du. Izan ere, Ondarrutarrentzat helburu bada, bigarren txandan aritzea etxean zaleen aurrean, eta ez lehenengoan, ez da? Gaizki pentsatzen hasita, eguraldi aldatu zuen lehenbiziko txandatik bandera irabazteko aukera gehiago, baino normalena izango litzateke bigarren txanda joan nahi izatea. Eta bihar ere hori izango da haien erronka, ez? Tirane zabaletik, oso zabaletik. 9:55, irteran San Juan eta Zierbena, Tiran baino hobeto. Eta 8 segundoko atzerapenarekin Ondarrutarrak 10-0 egin dute, lehen txandako azkarrena lan erditan San Pedro izan da 10-0 San Juanek eta Zierbenak 9:55, Tiranek 9:57, eta Iteran ere horrela ditugu parean biak, eta Tiran 2 segundora. Eta San Juan urte hasieran irregularrago ikusi genuen, eta gaur baieztatzen ari den beste joera bat, Treneiro Arrosaren inguruan, itxasoan,
maila hobea ematen dula, eta batez ere nire iritziz, poparean asmatu egiten dutela eta asmatzen ari direla urten. 9 mejor que San Pedro. Ara, hau Endika Perez. Motibatzeko, datu horrek asko balio du. Mismo tiempo que Ciervena. Ángel Manuel Vieitez, Tirán, arratsaldeon, buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, primero, cuéntame, ¿cómo habéis ocupado el tiempo? Espera. Entendiendo que se jugó el Campeonato de España y que no acudisteis, ¿cómo lo habéis hecho? Bueno, se organizaron allí los vecinos una regata y se fue a esa regata. O sea, que no habéis estado parados, ¿verdad? No. ¿Estáis pensando en la Concha? Pues sí, la verdad, es cierto, es la regata que falta. Entonces, a ver, qué sale. Primero clasificarse y luego ya veremos. Y con respecto a esta liga, en la clasificación general, máxima igualdad entre vosotros y San Juan, ¿verdad? Estáis empatados ahí a puntos, a ver qué es lo que sucede en estas regatas. A ver si somos capaces de remontar y ganar la tanda, por lo menos. Si no, pues felicitar al campeón. Os gustan las regatas de mar, ¿verdad? Sí, mejor que de río. Y luego nos dicen que nosotros somos de la piscina. Entonces... Bueno, pues que tengáis mucha suerte. Eskerrik asko, gracias. Ustedes. Itxaso darrekoak, igeri lekukoak txantxetan entzun behar dituzte hauek ere, baina itxasoan oso ondo moldatzen da tira. Eta Zierbenaren kuadrilaren indar hori bati horiek, ari gara orain ikusten Ibon. Hori da orain, haizea kontra, korrontea kontra eta itxasoa kontra. Ez dira askotan gertatzen hiru aldagai horiek, batera orain, kontra, dena kontra daukat. Eta hor, indarlana izaten da askotan, eta orain hori da agertzen. Aguazen bat Zierbenakoekin. Acaba el redondo. Acaba el redondo. ¡Rema! ¡Va! ¡Ahí! ¡Va! ¡Mueve! ¡Mueve! ¡Ahora! ¡Atrás! ¡Va! ¡Ahí! ¡Va! ¡Ahí! ¡Ey! ¡Se mueven dos, ¡No se mueve nada! ¡Y dos! ¡Vamos a entrar! ¡Va! Ia 6 metro oraindik. Balizaren bila hor lana dago. Marreko askatu. Itxasoa hor... mugituta dagoela. Zailagoa lanerako. Eta hor, ondo ikustena, treniroen aurreko KL inguru horretan, horrateratzen den aparra bizutza hori. Tokira ekartzeko esan izarra. Atartea zabaltzen ari da Zierbena. Nabarmen. San Juan parean zuten lan erditan. Eta Tiran 2 segundora. Eta biei 5 segundu, ia 2 traineru, asko. Lehenbiziko luzean ere bestea baino beto joan da, gero ziagoan ikuste dut, pare bat segundu edo galdu dituela, eta San Juan gain gainera etorri zaio. San Juanek, nik uste dut, tanda irabazi nahi badu, eta nahiko dute, eta nahi dute, noski orain neutxi behar dio, San Juanek. Eta Ondarroak, bigarren txandan aritzeko postu hori mantenduko luke, orain arteko ikusita, baina 3 segunduko altxorra du, Hor lanean jarraitu beharra dago, bukatu arte, dudari gabe. Ondarrotarrena, hasieratik ikusi da, Ondarroa oso ondo ateratzen den kuadrilla, baita 2., 3. minuturako, normalean diferentzia markatuz, eta gaur bezala hasieratik horrela inazkar geratzen denean traineru bat, horrek esan nahi du, ez dutela egun honi. Ondarribiko 30. bandera dugu jokoan, Mafre saria, Liga 11. jardunaldian, abuztuan beste 5 estropada izango ditu, Kontxak eragiten duen etenaldiaren aurretik, bihar Ondarroan, hurrengo asteburuan Zarautzen 2 jardunaldi, eta abuztuko azken estropadak Galizian dira. 26an, Larunbatean Moañan, eta 27an Boiro. Sigue, escucharme equipo, Tiran asko galduta orain, luze batean, 2 segunduko atzerapenarekin hasi, eta orain, 10 joan da tarte. Estropada honak ikusi dizkiogu Tirania aurten, baina egia ez bezala, nahiko irregular dabil. Orain txebaliza gain. Orain zer egiten, Zabaletik hartu du lehen. Kabok 15 eta 15eko markatu du. Ikus dezagun horre. Sergio Alba horrekalari. Orain estuago. Arazori gabe, Zierbena. Orain Ondarrotarrak eta Zierbena, arazori gabe.
15 eta 16 Zierbenak, 15 eta 22 San Juanek, Tiranek 15 eta 27 eta Ondarroak 15 eta 34. Erne, Kabok 15 eta 35 markatu baitu eta Kaboren azken luzea seguru ona, berak irabazi du lehenengo txanda, atzetik aurrera, beste batzutan bezala. Ea ba, ondarrutarrek luze hau behar bezala kudeatzen duten. Sailkapeneko 8. postori gaurkoan lotzeko. Ez dela bihar lehenbiziko txandatik. Hala da. Zierbenak San Juani 6, Tiran atzean 12. Xavier Arrara, San Juan, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Azenolako berdintasuna sailkapen nagusian Tiranekin, ez da? Bai, hortxe gaude, ez, lehian, Zierbana Tiranekin berdindua gaude puntotan, eta gaur ere bai, hortxe, ez, orain arte parian gea, beraz, berdintasuna. Aber, guain segundutxo horiek gure alde daudenak mantentzeri badaukagun, eta Zierbanari moztuko bagenioke, hobeto. Lenda biziko kaletik zoazte, hasiera batean, inok nahi zuen kaletik, ez dakit, aitzakiarik gabeko kalea dirudi, baina ez dakit. Beia, egia da, ordezkarin bileran inorrek ez zula nahi lehenbiziko kale hori, baina ez dut ustea intxarra danik. Ona ere ez dizuke esango, ona danik, zen badauka igual etortzeko abantaia txiki bat, kontran juteakoan dana, ez? Baina, bueno, gaur ez dut uste aitzaki haundiri dagona kaleekin. Zorionak, neskek irabazi baitute Ondarroan, Gipuzkoako Ligako 10. Estropada puntuagarria, eta datorren aste bukaren bueltatuko dira, ea liga lotzerik duten. Bai, egia da, zorionekoa da, batelera beste ikurriña bat lortzea. Ondarrun, esan beharko diogu, aber nola egin duten bihar aragoaz eta, baina bai, zorionekoa, postekoa da gaur egun ematen nahi dia maila, eta datorren igandean zarautzen nik usteko gotxo jungo direla ikurriña hori eta liga erabastea. Zorionak, sorte hon, eta eskerrik asko, Xabier. Eskerrik asko zuei. Arraraz jaunaren azalpenak, eta jator, onartu du, gaur lehen kalea etzaiola iruditzen besteak baino kaskarragoa. Erabat konformeni, Bai, alegia, hemen fama honik ez du, baina lehenbiziko kalea hemen batzutan txarra denean oso txarra izaten da, eta gaur ez zaitu iruditzen alako egun mota denek, eta bestetik, begira Zierbena orain ere, erabat estriborrera joan. Lehen ere hori egin. Zierbena estropada egokia egiten ari da ona, 7 San Juani, Tiran 14, Erne, ondarrutarrak Tiranen gainera sartu dira eta, Tiran 15 orain, Ondarro 16. José Luis Herrerías, Zierbena, arratsaldeon, buenas tardes. Arratsaldeon. Bueno, esa calle 3, por la que hemos visto anteriormente, Ares teniendo algún percance en la Ciaboga, no sé qué te han dicho los jueces. Bueno, parece ser que como que hay alguna tacha suelta, pero no sé si ha sido Ares al agarrarse la primera vez o es que estaba suelta de anteriormente. Bueno, lo han corregido y parece que nos ha ido bien a nosotros. Sí, de momento vais marcando el mejor tiempo, cabeza de regata, por lo que no se va a repetir lo de los 2 años anteriores, ¿no? Esos últimos puestos aquí en Hondarribí. No, menos mal, porque vaya racha que llevábamos los 2 últimos años, hemos sido últimos en esta regata. Teníamos un gafe. ¿Qué sensaciones os han dejado ese 4.º puesto en el campeonato nacional? Bueno, yo creo que ha sido una regata bonita, estar como estuvimos ahí, yo creo que por la peor calle, peleando con la regata, yo creo que fue una regata para tener en cuenta y con ilusión y con ganas ir ya afrontando la eliminatoria de la Concha. Muy bien, pues muchas gracias, mucha suerte. Eskerrik asko. Herrerias jaunaren posa. Eta Erne, Ondarroa Tiran gainditzeko asmoarekin hortxe ari baita burrukan. Argi dagoena da, Kabori biek 5 segunduko tarteare sartu diotela estropada puntu hontan, azken 200 metrotan gara. Eta posizioak argi daude lehenengoa eta bigarrena, hirugarrena ordea ez. Aipagarria Ondarrutarren lana orain luze honetan. 7 segundutako desabantaila zuten, Ondarrutarrek Tiranek egin eta gainera torri zai. Guztiek estriborrera, Horta Zierbena, nagusi, Hondarribiako uretan hemen bigarren txanda. 4, 5, 6, 7, Mitraineruko errentarekin. Kaboko 20 eta 25 markatu du lehen txandan. Orain Zierbenak 20-05. San Juan bigarren. Bai, San Juan. 7 gehiago, 20 eta 13. Eta azkenean bai, Tiran garbi sartu da 3. Eta orain Ondarrutarrak Kaboren aurretik 4, baina Kaboren aurretik. Beraz,
horrela dugu zailkapena, lehen bitxanden ostean. Zierbenak 20:05, San Juanek 7 segundu gehiago, Tiranek 13 gehiago, Ondarroa, laugarren Ondarrutarrak 17, gero Kabo 20, San Pedro 24, Astillero 27 eta Ares 50. Aizea 10,4 mendebaldeko ikutuarekin. Eta horrezko txandan berehala gogoratu Hondarribi. Etxeko ontzia lehen kaletik, bigarrenetik hori jo, hirugarrenetik Kaiku, laugarrenetik Urdaibai. Euskolabel produkturik onenak dituzuela, hortxe dugu, egaluzte... Arratsaldeon berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Hondarribin gara gaurko honetan. Hondarribiko 30. bandera Mafresaria dugu jokoan. Eta zailkapena momentuz era honetan. Zierbena buruan 20:05, 62. Hori hobetu behar da. Hemengo bandera etxera eramateko. Gero San Juan, Tiran, Ondarroa, Kabo, San Pedro, Astillero eta Ares. Astillerok beraz puntu bat bakarrik jandio Aresi. Gogoratu Aresek bi gora bera larri izan dituela. Kanpo kaldeko bi maniobretan, lehenengoan eta hirugarrengoan beraz, bi arraun hautsi dituzte. Eta haiek esango dute, hor estatxare matetzegoela ondo eta bar, baina uler daiteke baita ere, ez direla finegi ibili, maniobrak egiterakoan, eta lehenengoan gora bera izan baldin badute, hirugarrengoan margen handiagoarekin landu behar zutela maniobra. Eta eskutik jo dute eta azkenen... berriro ez gertatzeko, ezta? Eta gogotik orden dute azkenen. Bueno, hemen dira favoritoak. Lehen kaletik Hondarribia, Orbañanosek prestatutako taldea, bigarrenetik hori jo, Salzamendik prestatzen du, hori jotaren San Nikolas badakizu, hirugarrenetik Kaiku, Korta eta Cruzesen taldea, laugarrenetik Urdaibai, Joseba Fernandez prestatzaile, zailkapen nagusian Urdaibai lider 111 puntu, Hondarribiak 108, horiok 89, Kaikuk 81. Abante! Hortxe ditugu lau ontziak epainen agindutara kokatuta. Estribor! Abante, estribor! Ea ba. Urdaibai zerbait Zertxo bait, bai. Aizeak bera ez du egin, Mikel, Zait iruditzen. Bueno, lehenengoan 9,9, bigarrengoan 10,4. Mendebaldeko ikututxo bat hartuta ere bai. Hemen mendebaldetik gehiago jotzen duenean, laugarren kaleak babesa izaten du. Urdaibai irentzatu nahi izango litzateke. Hortxe dira ba, Begira Hondarribiako estriborrak, begira, oriotarrak baitenak. Xuxen trenerua dukitzeko. Bandera txuria gora, Erne, itxasoko epaileak bandera gorria gora, bai! Ondo, garbi! Ea ba, hemen dira laba hondia. Ze jendetza bildu den Ibon gaur ere, estropada bertatik bertara jarraitzeko, eta nola bultzatzen duen jendeak etxeko arraun elkartea Hondarribia. Azken urteetan bezala hemen jendean dana mugitzen da, liga osoko estropadarik, jendetxunetakoa bai, eta urten ere, azalek ez dute utxegin, berrira, begira, Horko barra arrigurtzi horretan, zenba jende dagoen. Eta irte eron egin du Hondarribia gainera. Ona, Kaikuk ere bai, segundo batean dira lauak, oraindik minutu erdi besterik ez. Eta oso ikusgarri izan daiteke gaurko hau. Ni behintzat ikaragarrizko gogoa dut, Espainiko txapelketan gertatutakoaren ostean, gaur beste irakurketa bat egiteko, edo azterketa bat, nola moldatzen diren ontzia handi hauek. Bueno, hitz egin ezagun Hondarribiari buruz, besteak beste, baja oso aipagarri bat dute, Manes aldairena, hernia baten eraginez, arraunean egin ezinik, eta demoraldiko momentu dena dira txarrak, olako gizon bat galtzeko, baina hau benetan tamalgarria da. Hori da, lehendik ere ikutu amentzeukan hori, eta pasaden igandean Espainiko txapelketako hirugarren luzean, sumatu ementzuen, hor mugimendu batzuk egin ditu, Beñategia zu hirugarren tostara pasadu, Iñaki González bigarren gora, eta gero estriborrean, bikendi altzat, normalean maztostatik hibrida, eta gaur 5. tostan da. Bueno, goazen Salzamendiren gizonekin, hori jotarrekin, hemen ontzi indartsua, Galdiz eta Unai Etxeberria besteak beste gaur kanpoan dira, baina ontzi esan daiteke benetan errespetua sortzen den horietarikoa,
kokatu dela gaur hemen lanerako Saltsamendi. Hori arraunlari eskarmentun osatutakoa eta abar, Imanol Garmendia, gaur bigarren tostan, aurten dizentetan ikusi dugu, eta gero aipatu, Pol Galdizek, Espainiako txapelketako finala etzuen jokatu, etzuen arraunen egin, eta gaur ere, lehorrean dela. Bueno, Kaiku eta Urdaibai estropadaren buruan, biak hirugarren da laugarren kaletik ditugu, Hondarribia segundu batera, hori jo, bira. Eta hemen da Kaiku, ala ikusi dugu, kaian, Jose Luis Korta, hori seinale ona izaten da, eta ipagarria besteak beste, Fede Steindal, gaur lanean ari dela, barruan dela, Ibor. Hori da, lehenbiziko aldiz, denboraldi osoan, ligako lehenbiziko estropada du, Argentinarrak azken urteetan inork ezagutzen ez badu, estropada gehiena jokatu dituen mutil titular horietakoa, laugarren tosta baborrean Diego Hermo, estriborrean da, eta gero bestetik aipatu, estriborrean ere, aldaketatxo bat egin duela, eta Francisco Montes, ohiko titularra lehorrean utzi duela Korta. Ohiko titularren artetik, esan daiteke Javi Perez eta Montes, Sasa Hermo gaur falta da. Bueno, estropada ederra dugu, Bermeok buru hartu du, segundutxo bat beste aurkariei. Hor dira Bermeotarrak, gaur Eneko Bilbao, herriko semea patroi lanetan, ea ba. Hor dira Joseba Fernandezen gizonak eta Joseba Fernandez bera kanpotik ontzia zuzentzen. Hori da, sasoi betean dagoen kuadrilla eta pasaden igandean Espainiko txapelketa irabazi zuen taldearekin alderatuta, aldaketa bakarra. Peñat Ezagirre, Babor espaldan, Azkarate Mikel aurrera pasadu eta lehorrean geratu dena Xavier Zuleika. Orain Urdaibaik une oso ona du, une oso ona ere. Joseba Fernandezen hitzak ekarriko ditugu pantailetara, estropada aurretik Sara Gandararekin hitz egin baitu. Bueno, uste dugu ondo iristen gehala. Azkeneko hiru garaipenak, bai zierrenakoa, zelkapenekoa eta finalekoa, Espainiako txapelketan. Bueno, konfiantzaz bete gaitu eta bete gaituzte, eta uste dugu ondo iristen gara gaurko estropadara. Behar bada, badakigu ligako egoerara buelta gaitezkela, berdintasunea, eta asteburu hori, Espainiako txapelketako asteburu hori berriz xamar izaten da, eta ez dugu ere jaramon gehi egiten garaipen zabalari. Beraz, espero dugu gure betiko maila ematea, erregulartasun hori, eta gaur berriro ere sensazionak inertetzen gamendik. Hortxe da, balizetara hurbiltzen hemen lehen txandako labontziak, hori jo errekuperatu da, Kaiku orain 2 segundora. Momentuz albistea, inork ez duela estropada txikitu. Bai, Espainiko txapelketan ez bezala. Hori da, ligan hor Azkarate, Gareneko prest, eta argi ziabogai, argi ziabogai. Kaiku atzetik. 4 eta 59 Urdaibai. Kaiku hirugarren kaletik. Ziaboga garbiak. Libratu du, Kaikuk ere. Eta, Urdaibairi 4 eta 59 hartu diote. Orio eta Hondarribiri ere bai, eunenekoen dantza da. Orain maniobra ostean, Urdaibaik hori jori bat, Hondarribiri bat eta GPS-a dantzan dabil. Eta Kaiku, Ziabogan 3 eta orain 4. Hor ikusten dugu, Orioko San Nikolas Ternieruak aurrean, pestainatxoa dara mala. Eta horrezko txandako apalena, momentuz Kaiku da, Zierbena aurreko txandako garaile baino, segundu bat edo 2 bizkorrago doa. Eta haizea, hor kanpokaldean, begira anemometroa, 20-22koa. Bai, haize pixka bada eta begira orain. Urdaibaik minutu batean tartea zabaldu egin du, eta horrek esan nahi du, indarrez ondo da zela eta bai, baina hor hartzeko moduko olaturik badela. Eta patroi gaztearekin gainera. Banderarik ligan irabazi gabe, asteburu ero txandaka mantentzen ditu, eta B11tik lehen ontzira, Joseba Fernandezek apustua egin eta Robikoarekin hor, eta estropadak eman dizkio. Gero, txapelketan, bai Euskadiko txapelketan, da bai Espainikoan, Karpintero izan zen, noski, baina hor dago gaztea, bere tokia kakotxartean esango dugu, eskatzen. Momentuz ere oso ondo ari da, eta lehen Zierbenak ikusi dugu, nola estriborrera egin duen, eta orain Urdaibai ere, erabat, 5. kalearen bila ikusi du. Pedro Mari, Abando Kaiku, Arratsaldeon. Arzion.
Beno, aspaldiko partez, Fede Steinil barruan dela. Bai, ez dakit, momentu baten hor egon gara estropada sartute, ziabo gartu eta osten hor 3 segundo galdu du, eta ia rekuperatzen dugu olatu ez dauz, baina, bueno, ia korrente dala edo beste aixia alde daukagun edo ez dakiz zer, baina ia zehoz rekuperatzen dugu. Baina hori, gaur Fede barruan dela, Bai, bueno, hortxe dago gure denparada behi Zierbaneko gertu edo hortxe gabiz borrokatzen eta, bueno, gure burua hortxe da laugarren postua mantentzea, laugarren postu edo txandan nagusian hor mantentzea eta gero bestetik hortxe aldaketa batzuk egin eta estropada torren erronkai begira. 3. kaletik zoazte, Aresi gertatu zaiona, bueno, horrek ematen du egon ezina, ez da? Bai, bueno, ikusi da kordal batzukan, soka batzukan egon direla solta eta, bueno, esan duzkuela, bai, konpondu inda bela, bai, Ares zoritxarrez, galdu dago segundo pilo bat hor, eta, bueno, dekoan hor, berak hor borrokan azken horreko txanda, hor nahiko kategarri izan da berentzat. Kontxari begira zaudete? Nola ez, kontxari begira dano bizemen eta guain emetik aurrera puntu bat afinatu inberda, bueno, nahiko zaila nahiko zazpian arten sartzeko eta nola ez, zaila hau bada arterako gaur aurtengo zaila biziko da. Sorte hon, eskerrik asko. Eskerrik asko. 3 segundo, 11 bat, Urdaibaiko Hondarribiri, baina barruan gaude dio Amunarriz. Eta deigarria, Miguel, 3 segundo hori Hondarribiri hori lau, han kanpoan segituan atera dizkion horiek direla. Maniobra osteko lehen minutu terdien. Hori da. Hondarribia treneru batera, hori pixka geixea oso fetzen. Eta Kaiku asko erori da, 9 segunduko tartea dago, ala ere Kaiku Zierbena baino bizkorrago. Gauzak horrela bihar Ondarroan horrezko txandan izango litzateke, baina asko falta da. Erdira ere ez gara heldu, lanean hasi direnetik orduzue kronoa. Oraindik 9 minutu ez. Hondarribitarren patroia. Amunarriz, patroien zelkapenean liderra. Errenta handiarekin 15 puntu ditu. CaixaBank sarian, Jimenok, Kaikukoak 9. 3-4 segundoko tartea gire bitartean, estropada bizi-bizirik dago, Bai, horixe. Bizi-bizirik dago. Hondarribia eta Orioren alde esan dezagun, Urdaibairen tiradizo horri, eutsi egin diotela. 11 bat, Bermeotarren errenta hori da. Ea maniobra hau, oso garrantzitsua izango da. Ziaboga txukun egin eta ea gero 3. luzean indarraldetik eta nola ditu. Ezeak pixka bat tirako die, Gaude, bai. Handa ira, Bermeotarrak, Eneko Bilbaoren agindutara maniobra egin. Hondarribi eta hori jok ere bai, Hondarribi pixka bat aurretik irten da. Eta orain Kaiku. Niokez maniobrarik horrena, Miguel, Hondarribi arna. Bai, ados, dudari gabe. 9:54 Urdaibaik, Hondarribiak 9:56, hori jok 9:57, Kaikuk 9:54. Eta Urdaibaik orain maniobra irteeran, 2 Hondarribiri, 4 hori, eta Kaiku 10 da. Están muertos los verdes. Ahora, begira. Hilda daudela alegia. Ahora berri morala emateko. Alexander Estebani, horro garra eman dio. Eta lehenbiziko luzean, Urdaibai, Hondarribi hori abiadura berean, Urdaibai kanpoan buskatu, Bueno, hor da, lan erditako zailkapena. Horiok orain este segundutxo bat galdu eta bostera da. Baina 2 segundu besterik ez Urdaibai eta Hondarribiren artean. Hondarribia une oso ona bizitzen ari dago, oso ona ere. ¡Bota la OE! ¡Equipo! ¡Vaya que la ¡Bai! ¡Ahí duela! Amunarriz mutilak animatzen, jota daude dio! Eta mutilak hitz egiteko daukaten momentu bakarra horixen da. Balgea, eta denek, bai! Orduan bakarrik hitz egin dezakete. Iñaki Arostegi, Orio, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Nola ikusten ari zara gaurko estropada hau? Estropada polita, oso estua. Lehenengo Ziaboga da segitun Urdaibaiek hor pixka bat, hor traineru bat atera digu bai Hondarribia eta bai guri.
Baina, bueno, hemen bukaeran berriz estutu da, eta, bueno, uste gu 5 segundua guaztila, baina, bueno, hortxe, estropa uste oso estua dijoala eta oso polita. Iritsi garela ligako bigarren zati honetara, eta bigarren zati honetan ez dakit, baina nik uste pentsatzen gabiltzara ja iraileko kontuetan, ez da? Bueno, bakoitza bere planifikazioa dauka, bakoitza jakingo du, ze momentuan harrapatzen duen estropada bakoitza, gu garbi daukagu gure lana nola egin, eta behingoz behintzat dana oso ondo ateatzen nahi da, eta oso gustagoaz. Zuk zeuk emandako informazioa, Ondarroan, Orio bigarren gaur, zorionak Nadet Agirre eta neskei, Bai, eskerrik asko, egia esan oso guztua. Neska ikusten dut, azkeneko estropadetan aurrera pausa ematen egia, Euskotren ligan ja hor estropada erdia edo 3 laurden hor eustea lortzen genuen, eta gaur bigarren, Ibaikan aurretik, San Juan gandik 5 segundura eta oso ondo. Zorionak eurentzako eta sorterik onena, hemen Hondarribiako lan hauetan. Venga, eskerrik asko. Estropada ederra ari gara ikusten gaur ere, eta jadanik esan daiteke, Euskolabel Ligan demoraldian zehar ikusi ditugun estropada hoien orekarekin, haien tankerakoa. Espainiko txapelketan izandako zulo handi hori, diferentzia handi horiek, beste leia bateko tarteak izan dira. Gaur ez diru dialakorik gertatuko denik. Zain dezagun une hau, lehenbiziko luzean, Urdaibai kanpora, hemen puskatu edo tartetxoa zabaldu duelako. Beste dato bat ikuslentzat, Kaiku Zierbenaren denbora markatzen ari da. Parea. En 2:10, puntos. Amarrekoa, Eneko Bilbao. ¡Sí, largo! ¡Luce! ¡Gol! ¡Gol! Gogor egin da, bat ere balantzarik egin gabe. ¡Gol! Zimela, Eneko Bilbao, lanta honeko matroia. Beharko, gara bat denik usten ziren, jokeiak dirudite, Orain beste segundu bat, Urdaibai, Hondarribia. Hauxe du momenturik onena, Bermeoko kuadrilak. Eta Kaiku sufritzen ari da. Eta gaur ere, joateko oso exigente dago, pentsa, 5 minutu behar izan dituzte, kanpora joateko. Hemen dira Hondarribiarrak. Segi egin behar, mutilak. Ez dago beste biderik. Segi egin behar, eman da. Garri oskorre eta eman. Nekeari kontra eginez. Hor karan berrik izan du, kanpora ere olatu hartzen dela. Berreun metro, hor dira ba. Hau ez dara baki Mikel, Orain segundora. Ongi bideratua bai, Urdaibai talde fidagarria da, baina ongi etortzen dena poparean, hori demostratu dute azkeneko estropadetan. Gaiz eta gaur, olatu ikaragarririk ez izan, hor kanpoa mugitua dago, eta Bermeotarrek aprobetxatu dute hori, bigarren luzean. Orain, errepikatu daiteke hori, edo beste batek ardezake burua. Hondarribiari orain 4 segundo, eta 4 segundo horiek, 3 behintzat, orduan txe, une hartan txe, jantzizkiot. Zierbenak 15 eta 16ko demora markatu du. Ordoaz, Bermeotarra. Ziagoga. Urdaibai segurutik. Begira, orain estuago Hondarribiak. 4 gehiago. 15-0-7. Hori jok 15 eta 10. Hondarribiak ziagoga zoragarri tartea. Orain Kaiku. 15 segundoko atzeraperarekin sestaokoak, 15 eta 18, Zierbenak baino 2 gehiago. Beraz, Zierbena bihar, gauzak horrela amaitzen badira, horrezko txandan izango litzateke Ondarroa. 5 segundo, Ibon. Urdaibaik Hondarribiri orain post maniobran 4 ziren. Hori maniobran 7, orain 7-8. Hondarribiak orain zaila du. Urdaibai bezalako talde bat luze bakar batean 5 segundu kentzea baina, zerbait erakutsi badu Ama Guadalupekoak azken urteotan horixe da. 30 paladan dagoeneko, Hondarribia, orain txestutu beharra dago, banderaren lehia hortan, buru belarri zartzeko azken txampaldu arte. Eta hori horrespeto guztiarekin izan da, lehia horretatik kanpo dagoeneko. 9 segundo asko jeru itentzez, errekuperatzeko. 4. Orain norabideekin eta ea. Hondarribiarrek inor baino beto ezagutzen dute hau. Hondarribia begira bere kaleari eutxiz. Hondarribiak ez du estrigorrera jo. Kaletik, 3 segundora,
3 segundora eta postera ere ibili dira. 3-4. Ondarri bibera ere ikusi dugu hemen, lehen kale honetatik garaipena lortzen, Bueno, esan dezagun hemen, entzun patroia. 3 segundora dira, urbil daude. Bueno, hemen marka, bandera jokoan dela. Ligako estropadetan Bermeotarrena da Urdaibairena 19-21, baina Kaikuk Euskadiko txapelketan 2009an 19-16koa markatu zuen. Kaiku gaur urruti dago, 17ra, Zierbenak baino 2 gehiago. Hortxe Hondarribia, estutzen eta Urdaibai eusten. Ea orain Urdaibaik nola erantzuten dion, Hondarribiaren jo honi, Orain Urdaibai burua hotz behar du, eta arraunketa espresakatu. Arraunean biziago Hondarribia. Bi! Sartzen, bira. Bi! Iruditzen zait Hondarribia erabat 0 kalera atorriko dela. Orain ura gora dator eta korrontea aprobetxatzea. 2-3, Orio ere horre usten ari da. Luze honetan ez du galdu. Ez dator, motelago ez dator. Ez. Trenetu horixe, 3-4. Eta Kaiku ere ez. 15 zen ziabogan eta orain 14. Hondarribia berrogei palan. Une batez bira urbildu da, hortxe dabil GPS agantzan. 2-3. Eta Orio 8-9. Begira, orain 10. Guazen Hondarribiarekin! Era bat, hemengo barraren kontra Arrigurtziari pega eginda. Segundo batera direla esaten du Amunarrizek, badaki momentu hau erabaki horra dela. Estropada bukatzeko minutu bateko lana dago, Ibon. 20-5 egin du Zierbenak. Alako lantzak 3 segundu, eusten dio Bermeoko taldeak, 2-3. Zaila orain, Hondarribiarrek errekuperatzea. Esan oso abiadurantzeko adakartelako treneruek. 2 segundura, Urdaibai estutu aguantatzen ari dira. Hondarribi dendera ematen Orio 11-ra. Urdaibai ere pixka bat aurrera jodu. Bai, hori aurreko txandan tirani gertatu zaiona, Hondarru gainera etorri zaiola. Orio 12-ra da eta Kaiku 14-ra. Erne Bermeo, Hondarribia. Ligako 2 indartsuenak gaur hemen Hondarribiaren etxean izugarrizko estropada eskaintzen ari dira. Begira Urdaibai, paretik atzea, abek ere azken txampan. 2 segundu, Bermeotarren alde. Eutsiko dio, nik uste dut. Ea ba, orain bat, Ibon! Segundutxo bat. Era bat, Arrigurtziaren Erne bideo finisarekin epailea. Erne! Ea ba, Urdaibai, Hondarribia. Ea ba, Jaun Andreok. Bermeo, Urdaibai. Bigarren Hondarribia. Eta ze posa duen Eneko Bilbao patroiak. Erarentzat urrezko bandera da. Orio Kaiku. Orio 3 eta Kaiku 4. Izugarria Jaun Andreok ikusi duguna. 19-58 Urdaibairentzat. 19-50 eunenekoak utzita Hondarribirentzat. Segundu bat eta 51 eunen hemen markatzen diguna. Momentuz, behin-behineko diferentzia hori da Urdaibairen alde. Orioko 20-1, Kaikuko 20-2, laugarren Kaiku 5, Zierbena 20-5. Gero San Juan, Tiran, Ondarroa, Kabo, San Pedro, Astillero eta Ares. Eta ze posa, Eneko Bilbao, Bermeotarren patroi gaztearentzat urrezko bandera hau, aurrera zara. Eta Antzon Uriarteri bihotzekoa eman behar diola, arratsaldeon eta zorionak, ze bukara ikusi dugun. Eskerrik asko, infartu moteku dago, hau ez da holan ezintzen segidu. Da lehelo lau eskerrak, geure patroiri, Eneko Bilbao ere, zelango ikurria zen da hona da, azeten. Da, mutilik gazti da aurrik anime bidiz, herriko mutilek. Zorionak berarentzat, garaipen oso baliotsua Antzon, porque sailkapen nagusiari begira oso estu daude gauzak. Bueno, iztu, ostatzin likidongo estropadik, likidongo emoziko likidongo zebe. Emozioa behar dugu. Claro, emozio behar dugu, haulan esan bideu jentik gaurre pernion, dadoz infartuaz. Dadoz dardakadan, claro, 1 segundu entxago baie,
eurek kometzen dugu kanpuko baino. Hasi da atzerako zenbaketa, geroz eta estropada gutxiago falta dira, eta ez dakit nik ja taldeak ari diren kontxan pentsatzen. Gu ez gauze kontxan pentsatzen, ez da pentsatzen, zelan pentsako guzu kontxa odinio. Estropada errena falta dizda. Bizatako ondarrun, gerodako zaraute beste estropada gorbi, geroztabik alizizen beste bi. Zago egin kontxan pentsatzen ba. Kontxa akabo daia. Akaboko leku da, kontxa. Guk edo momento liki, ja... Baguz, gelde lik eguz, Balanak apai, aurkuez. Pasito a pasito. Badauzkazue, txapelketa batzuk, azkena Espainiakoa, aurreko astean, Castron. Zenolako sentsazioa daukazue barruan? Mutilak nola daude? Mutilek posik, da, claro, da gaurkoaz bodin posau. Ze gureli izan da gaur eurren etzigi bastie. Hori izan da, gure izan jaurien etzigi basti, estropadi jaurien, ikez, berdin txagun da, ikez, baie, aloan da. Guk egin basti du gau, urrekotan eurik asko daue. Ni zoizan gotxate eurien, berdin egin basti teuliko, Zez horren dago egizok itxakil. Bueno, segi gozatzen, Antxon, eskerrik asko, zorionak. Bueno, eskerrik asko zeuri, Bueno. Uriarte jauna, unkiturik, eta unkiturik ikusi dugu dudari gabeneko Bilbao, nola zoriondu duten patroi gaztea ligako lehen garaipen honekin, eta berarentzat eta familiarentzat. Gogoratu, anai ere baduela Unai Bilbao, gaur ordezkoen tostan, esango dugu, baina helduko da eguna, biak barruan direla zergaitik ez bandera, eta benetan momentu berezia patroi gaztearentzat, behontzitik gora joandako mutila, eta bezarkada latza eman dio baita ere Joseba Fernandez prestatzaileak. Gaur patroirik onenaren zarian Aranberrirentzat 3 puntu, Eneko Bilbaorentzat 2, Iban Gomezentzat 1. Eta zelkapena errepasatuko dugu bizkor, patroien zelkapenean Amunarrizek 15 ditu, Jimenok 9, Gorka Aranberrik 8. Eta zelkapen nagusian Jaun Andreok, gaur segundo bat eta 74 eunen hori izan da diferentzia, 2 segundutik bera beraz, hori 12ra, Kaiku laugarren 13ra, eta Hondarribia hortxe ibili da urbil, baina bigarren. Ia 2 segundora, Francis González Etxabarri, arratsaldeon. Arratsaldeon. Antxonek esan digu, bihotzekoak emateko moduko bukaera. Bai, hala da, ikusi dugu estropada guztia oso berdindu da joan dela, beti estropada barruan sartu gara, hor egon gara, eta azkenean, ikusi dugu, gu lan bikaina egin dugu, baino Bermeok ere hala egin dugu, eta merezimendu oso estropada irabazi du, eta zorionak Bermeotar guztiei. Uretan lan bikaina egin duzue, eta Lehorrean ere zalek lan bikaina egin dute, Bai, zalek, nik uste dut antolakuntzak ere, ikusi dugu sekulako estropada atera dela, txandak ere, kirola atletik ere nahiko lehiatuak izan dira guztiak, eta nik uste dut dena bikaina atera dela. Konforme ikusten zaitut, bigarren toki honekin, baina egia dena da, liga aurrera doala, estropada geroz eta gutxiago gelditzen dirala, eta aldea ez dozuela murrizten, Urdaibairekiko. Hala da, bagenekien oso zaila dela, badakigu oso taldea handia, gainera, burruka egiten dutela estropada guztietan, eta puntu gutxi galtzen dituztela, baina, hor gaude, burruka ematen, eta bizkat despitatzen badira hor egongo gara aurreratzeko. Batzuek baietz esan didate, beste batzuek ezetz, kontxan pentsatzen ari zarete? Lehenengo ligan buru belarri, eta guandi, zita garrantzitsua gelditzen dira, bihar Ondarrora, datorren astean hor dugu beste estropada eder bat zarautzen, orduan momentuz ligan pentsatzen. Gozatu, Francis, eskerrik asko eta zorionak edo nola. Bale, eskerrik asko. Sari banaketaren momentua da, berehala, 7:25 Barakaldora joango gara, Euskal Kopa, Euskal Txapelketaren finala dugu, Atletik eta Alabesen artean, Euskal Telebistan zuzenean ikusiko duzue neurketa hori, eta palmaresean gogoratu orain Bermeotarrek 6 garaipen dituztela, Hondarribiak 5, goitik, gero Donibaneko eta San Juan, bien artean 5, Donibaneko 3, San Juanek 2, eta hor dago datua. Ea, ez da beharrezkoa gaur, gauzak argitzeko, baina beti da lagungarri, teknologiak ematen digun irudia, bideo finisarekin, eta garbia izan da Bermeotarren garaipen. Ia treniru oso bat, begira, 6 tosta, 7 tosta. Patroien zailkapenean esan dugu, Amunarriz 15 punturekin dela
Liderrak Jimenok 9 ditu, Aranberrik 8, gaur Aranberriri 3 eman dizkiote, eta badoa Joseba Amunarriz, eta berehala bermeotarrak izango dira hortxe, bandera hartzeko, eta horixe izango da gaurko azken irudia. Luzez luze, Urdaibai izan da azkarrena lehenengoan, Urdaibai izan da azkarrena bigarrengoan, baita hirugarrengoan ere, baina azken luzean, bizkorrena Hondarribia izan da, eta ia Hondarribiaren denboran Kaikuk egin du azken luze hori. Ez dutu du gaina Kaikuk hori jo. Hondarribiaren azken luzea aparte izan da. Bai. Aparte izan da, 17 minutu, 18 minuturako, ia 40 paladan, asmatu egin dute erabat, norabidearekin, eta erakutsi du Amago Galopekoak, sasoi betean dagoen. Ibon hor esko txandan Urdaibai, Hondarribi hori eta Kaiku, ligako lau nagusiak, bigarren txandan Zierbena San Juan Tiran Ondarroa. Bueno, hortxe ditugu. Ez da aldatu, sailkapen nagusian bezala, bihar ere, horrelaxe izango ditugu lehian. Kabo, San Pedro Astillero eta Ares, lehenengo txanda. Eta hemen laugarren garaipenarekin Urdaibai, 123 puntu, Hondarribiak 119, Orilok 109, Kaikuk 90. Eta badoaz bermeotarrak bandera hartzera. Eta banderaren irudiarekin agur esango dugu, esan bezala futbolaren garaia berehala dugulako. Hori momentu ederra, hor da Eneko Bilbao, berarentzat garaipen izugarria lehenengoa, hor da elastikoarekin, eta Ibon, irudi honekin joan beharrean gara, futbolaren txanda dugu eta estropada bikaina hemen Hondarribian. Dotorea ikusi dugu gaur ere ligan beste askotan bezala, azken unera arte erabaki ez dena, eta horixe da, zaleak azkenean eskaintzen duena, eta liga hau haundi egiten duena. Eta orantxe bandera astintzen ikusi nahi dugu, patroi gaztea, eskerrik asko, bihar Ondarroan izango gara. Gora trainero estropadak, zorionak bermeotarrei, eskerrik asko guztioi emanaldia jarraitzeagatik eta orain Barakaldoko La Cesarre futbol zelaitik, Atletik eta Alavesen arteko final handia izango duzue, ikusgai hor da, banderarekin, bermeotarren patroia. Zorionak Bermeo, eskerrik asko eta ondo bizi!